Aupa, talde, kaixo guztioi. Gaurkoan, denboraren makinan sartuko gara. Bai, ondo entzun duzue. Eta nora goaz? Erdi Arora. Prest bideia zirragarri baterako. Goazen! Aizu, pentsa dezagun pixka bat. Erdi Aroa esaten dizuedanean, zer datorkizue burura? Itzi begiak segundu batez. Ikusten dituzue, ezta? Gaztelu erraldoiak, distira egiten duten armadurak dituzten zaldunak, agian erentzuge bat ere bai, auskalo. Baina, eta hori pelikulen kontua baino ez bada? Eta benetako istorioa askoz ere interesgarriagoa bada? Prestatu, benetako Erdi Aroa ezagutuko dugulako. Segurazki entzun duzuen oizbait Erdi Aroari aro iluna deitzen diotela. Baina, iluna? Benetan? Eta mundu osoarentzat izan zen iluna. Gaur misterio horri argitzeragoaz. Orduan, zer? Lotu ondo segurtasunulak, gure denbora maikena aireratzear dagoelako. Munduari bira oso bat emango diogu. Hasi da bidaia. Lehenengo geltokia, Bizantzio. Agian pentsatzen duzue Erromatar inperioa erori eta dena bukatu zela, ez? Da ez guztiz. Ekialdean inperioaren zati batek bizirik iraun zuen, eta Bizantziar inperioa bihurtu zen. Bere hiriburua, Konstantinopora, hiri ikaragarria zen. Eta pentsa, antziko Erromatarren kultura eta lege guztiak han gorde zituzten. Beraz, Erromak bizirik jarraitzen zuen nolamait. Ondo, eta orain goazen Mediterraneora. Izan ere, han benetako argidistira zegoen. Prestatu, ahoa zabalik geratuko zaretelako. Begira, hau ikaragarria da. Europan gauzak nahiko motel zioazen bitartean, mundu islamukoa distiratzu zegoen. Urrezko aroan murgilduta zeuden. Imperio erraldoiak sortu zituzten, omei jatarrak eta basidarrak adibidez. Baina honena ez da hori, Bagdad edo Kordoba bezalako hiriak. Wow! Ez ziren edozein hiri ez, zientziaren hiriburuak ziren. Medikuntzan, matematikan, sekulako aurrerapenak egiten ari ziren. Eta badakizue zer den honena? Antzinako Greziaren eta Erromatarren liburuak ez galtzea, haiek zor diegu. Kopiatu, itzuli eta gorde egin zituzten. Jakintzaren superheroiak izan ziren. Baina zer da zientziagune bat? Imaginatu gaur egungo Silicon Valley moduko bat, baina duela 1000 urte baino gehiago. Leku bat, non munduko personarik azkarrenak elkartzen ziren gauza berriak asmatzeko eta ikasteko. Liburutegi erraldoiak, izarrak ikusteko behatokiak, hori zen Kordoba, hori zen Bagdad. Munduaren garuna, nolabait esateko. Oazen, denboraren makina berriro martxan. Orain, ekialderantz goaz, urrengo geltokia. Asia. Adi, hemen ikusiko ditugun gauzek mundua albatu zutelako, betiko. Eta Asian, lehenik, Txina. Pentsa, gaur egun erabiltzen ditugun gauza asko eta asko han asmatu ziren garai honetan. Begira, 4 garrantzitsuenak. Bat, papera, liburuak, kuadernoak, dena hortik dator. 2, imprenta. Honi esker, liburuak askoz azkarrago egin zitezken, eta ideiak inoiz baino azkarrago zabaldu. 3, bolbora. Honek gauzak asko aldatu zituen, batez ere gerretan. Eta 4, iparrorratza. Imaginatzen duzue izasgimon bat itsasoaren erdian galduta? Iparrorratzari esker etxera itzultzeko bidea aurkitze zaketen. Sinestezina. Txinatik gertu Indian beste asmakitzun bat sortu zuten, baina hau ez zen objektu bat, ideia bat zen. Zenbaki bat. Prest? Begira. 0a. Agian pentsatuko duzue, eta zer, ezta? Sekulako garrantzia du. 0 barik gaurko matematika ez litzateke existituko. Ez mugikorrik, ez ordenagailurik, ez errez. Zenbaki xume honek dena aldatu zuen. Eskerik asko, Indiako jakintzuak. Eta bidaia ez da hemen amaitzen, ez horixe. Orain beste 2 kontinente bizitatuko ditugu. Europatik erabat aparte garatu ziren inperio harrigarriak ezagutzeko. Goazen Afrikara eta Amerikara. Afrikan Ganako, Maliko eta Songaiko inperioak zeuden. Oso aberratsak eta boteretsuak ziren. Eta kontuz ez, pentsa dena basamurtua zenik, Tombuktu bezalako hiriak zituzten, eta badakizu zer zegonan, unibertsitate ospetsuak. Bai, unibertsitateak. Mundu zotik joaten zen jendea ara ikastera. Eta nola bihurtu ziren hain aberatz? Merkataritzari esker.
basamortuan zehar gauza bat bestearekin trukatzen zuten. Hegoaldetik, zer? Urrea. Eta iparaldetik? Prestatu. Gatza. Bai, ondo entzun duzue. Gatza. Pentsatuko duzue, gatza? Garai hartan janaria fresko mantentzeko gatza ezinbestekoa zen, oskailurik ez zegoelako. Hain zen baliotsua, ezen basamortuan pisupereko urrearen truke saltzen zen, imaginatu. Kilo bat gatz, kilo bat urre. Eta orain salto handi bat egingo dugu. Ozeanoa gurutzatu eta Amerika! Pentsa, Europarrak iritsi baino askoz lehenago zibilizazio zoragarriak zauden. Maiak, Aztekak, Inkak, eta horrek dena beren kabuz lortu zuten, Europarekin inoako harremanik gabe. Izarrak azterten adituak ziren, egutegit zehatzehatzak zituzten, eta eraikitzaile bikainak. Oianaren erdian edo mendi tontorretan hiri zinestezinak eraiki zituzten. Wow, gure bidaia amaierara iristen ari da. Mundu osoari bira eman diogu, eta orain ikasitako guztia elkartzeko garaia da. Ikus dezagun argazki osoa. Begiratu laburpen taula honi. Oso argi ikusten da dena, ezta? Mundu islamikoak zientzia eman zigun. Txinak gure bizitza aldatu zuten lau asmakizun handiak. Indiak matematika irauli zuen zeroa. Afrikak imperio aberatzak eta merkataritza erakutsi zizkigun, eta Amerikak arkitektura eta astronomia ikaragarria. Leku bakoitzak bere ekarpena egin zuen. Orduan, zein da ondorioa? Hasierako galderara itzuliz. Aro iluna, benetan iluna izan zen? Agian Europako leku batzuetan bai. Baina mundu osoarentzat, inola ere ez. Ikusi dugun bezala, planeta osoa ideiez, asmakitzunez eta distiraz beteta zegoen. Argia, ezen inoiz itzali. Leku batetik bestera mugitu zen besterik ez. Eta amaitzeko galdera bat utziko dizuet airean pentsatzeko. Gaur ikusi dugu historiaren zati txiki bati bakarrik begiratzen badiogu, argazki osoa galtzen dugula. Orduan, pentsazazue, kontatzen dizkiguten istorioek beti leku bardinera begiratzen badute Europari edo Amerikari adibidez, zenbat istorio, zenbat abentura, zenbat asmakitzun sinestesin arikara galtzen. Ez ahaztu inoiz, historia mundu osoan dago. Izan esploratzaileak eta bilatu beti istorio osoa. Hurrengor arte!